Txilek ez du konstituzio berri bat izango ez behintzat, Biltzar konstituziogileak idatzi duena, izan ere plebiszitu historiko batean, txiletarrek atzera bota dute herrialdea errotik aldatu zezaken proposamena. 13 milioi herritarrek bozkatu zuten atzoko plebizituan, eta 10-etik 6 kontra bozkatu dute, 71,11 azken egunetan kaleko mobilizazioetan nagusi izan badira ere, bozkalekuetan askoz ere gutxiago izan dira konstituzio berriaren aldekoak, eta ez dira 10-etik 4 izatera iritsi, zehazki 38,18 14 porrota handia da, prozesu konstituziogilean herrialdearen egoera aldatzea espero zutenontzat, inkestek iragartzen zuten ezezkoaren garaipena eta bozkalekuetan izan den aldeak erakusten du manipulatuta zeudelako susmoak ez direla egiazkoak eta iragarri baino handiagoa izan da aldea ikusteko dago orain, ezezko horrek dakartzan ondorioak baita gobernuarentzat ere, naiz eta udaberrian aukeratu zuten herritarrek atzera bota duten konstituzioaren aldea agertu da argi eta garbi. Arratsaldeon guztioi, Txilen bozketa batean inoiz izan den parte hartzerik handiena izan du plebizituak eta erabatekoa izan da emaitza Txile 16 eskualdetan banatzen da eta guztietan gailendu dira konstituzio berriaren kontrako bozak atzerriko botoetan soilik irabazi du konstituzio berriak. Gabriel Boric presidentearen arabera plebizituko emaitzak adostasun zabalago bat lortuko duen beste proposamen baten alde lanean hastera behartzen ditu erakundeak eta iragarri du horretara jarriko la gobernua. Llamo de corazón a toda la ciudadanía, independiente de la opción que cada uno haya tomado en el plebiscito de hoy, a abordar juntos y unidos la construcción del futuro. Nazioarteko leherburuekin jarraituz, Boris Johnson erresuma batuko lehen ministroen ondorengoa izateko favoritoa da Truss atzerri ministroa eta alaxe aukeratu dute gaur alderdi kontserbadoraren afiliatuek euren lider berria aukeratzeko goza emateko epea bukatuta. Erresuma batuko gobernuburu berria izendatu dute gaur Boris Johnsonek dimisioa eman ostean. Bizitzaren kostuaren krisiari aurre egiteko proposamenak izan dira ardatz bi hautagaien hauteskunde primarioen kanpainan inflaziouneko 10-etik gorakoa baita erresuma batuan eta adituek diotenez 18%koa izan daiteke datorren urtean. Hor Johnsonek aurre ikusitako 19-etik 25%erako sozietateen gaineko zergaren igoera bertan bera utziko duela hitzeman Trussek. Agurtzeko hitzaldia eskainiko du Boris Johnsonek astearte honetan Downing Streeteko aurrealdean. Eta energia krisia ispide, gas enpresa errusiarrak ostiralean iragarri zuen erabat etengo zuela Alemania bitarteko Europako gas jarioa, G6-koen taldeak petrolio errusiarrari gehieneko prezio bat ezartzea adostu ostean. Errusiak argudiatu du, martxan zegoen gas geltoki bakarreko turbina batean, zegoen olio isuria zela eta moztu dutela gasa. Europak baina, aitzakia faltsuak erabili izana leporatu dio Errusiari. Ezbaiaren erdian egoera zailtzen doa eta agintari arabera aurretik ditugun hilabeteak ez dira errazak izango. Horren aurrean Yolanda Díaz Espainiako gobernuko presidenteordeak oinarrizko elikagaien gainean prezio muga ezartzea proposatu du. Ogia, esnea, arrautzak eta fruta bezalako produktuetan aplikatuko litzateke besteak beste. Díazek esan du banatzaileekin eta kontsumitzaileekin akordio bat lortzeko lanean ari direla eta beraz erabaki horrek Hego Euskal Herrian ere eragina izango du. Ostera astelenarekin, pentsiodunen mugimenduak mobilizazioei ekin die berriro herri eta hirietan, hiriburuetan Bilbon eta Iruñan egin dute gaur protesta, eta hilaren 12an Donostian eta Gasteizen izango dira elkarretaratzeak. Aldiz, urriaren 15ean Espainiako Kongresuaren aurrean egingo dute protesta Jon Fano, Bizkaiko pentsiodunen mugimenduko kidea. Gu egingo duguna, amankomunean egingo dugu manifestazio hori, estatuko beste plataformakin. Gure helburua da, alde batetik erakustea zen motako jendea biltzen den, eta batez ere zeintzuk dira gure erabilitazioa.
Sindikatuek aurreratu zuten jada udako oporraldia amaituta lan gatazkak areagotu egingo zirela eta beraz baita lan uzteak eta grebak ere izan ere inflazio tasa handiak eta langileen erosteko ahalmena ez galtzeko premiak nabarmen zaildu dituzte zenbait sektoretako lan itunak gaurkotzeko negoziazioak Arabako metalgintzarena da horietako bat. Hitzarmena berritzeko elkarrizketak ez atzera ez aurrera dauden eta hori salatzeko ekoizpena eten eta kalera ateratzeko deia egina diete ELA-LAB, Comisiones Obreras, USO, CGT eta SK sindikatuek langilei hilaren amaierarako. Aurretik, ostegun honetan ordea, SEA patronalarekin elkartuko dira bilera batean eta Batzarra Izpide Ibai Intxaurrondo, Laminaciones Arregiko langile eta LAB sindikatuko kideak 11 telebistari esan dionez, patronalaren jarrera arduragabea izaten ari da entzun. Hitzartuta zeuden bilerak bertan behera batzu. Hori dela eta, ekaineko grebaren ostean beste bilera bat egon bazen ere, SEAk ez du gehiagotan bildu nahi izan, jakin da ere, badaudela beste 3 egun greba dituta orain irailin. Eta intersindikala osatzen dugu sindikatuen aburuz izan da beste bilera bat jartzeko aukera. Hau da, gainera SEAren 2 bilera eskatu da benizten ere, bakarra jarri dute agenda arazoak direla akordatuta. Baina guk uste duguna da, benetan jarrera arduragabea dela, inoren, edo guk uste dugu ez dela inoren helburua grebak egitea, baizik eta hitzarmen duin bat lortzea. Bestaldetik Espainiako espetxe erakunde jakinarazi dute 13 euskal preso Euskal Herriko kartzeletara mugituko dituztela datozen egunetan eta horiek guztiak Eusko Jaurlaritzaren eskumeneko espetxetara leku aldatuko dituztela. Erabakia publiko egin orduko sektore batzuen aldetik zarata egiteko ahaleginak izan dira egunetan eta gurean gaur Hernán Foro Sozialeko koordinatzaileak heldu dio gaiari entzun. Zarata egiten du, baina nik ez dakit zarata hori hemen baino Madrilen baino gehiago du eragina. Uste dut hemen poliki-poliki erresoluzio marko definitzen ari da, dena ematen du, ikusiko dugu, urte bukatu baino lehen periferian daudenek preso guztiak, eta gu nahi dugu guztiak izatea, Euskal Herriko kartzeletan egongo dira, eta zentzu horretan beste fase batean sartzen da preso bakoitzaren begizarteretxeren prozesuak. Eta kultur arloan bueltan da telebista festivala Arabako hiriburuan gaurtik hasita hainbat telesailetako protagonistak Gasteizko printzipal antzokira hurbilduko dira, euren sail berriak aurkeztera hala 14. edizioak betiko ohiturak berreskuratu ditu 2 urteren ondoren eta David Alvarez festivaleko antolatzaileak azaldu digunez, aurtengo edizioak nobedadeak ere badakartza. Aurten, Denderabako Fundazio Vital Kulturonean proiekzioak egingo ditugu, AMC, 4 dokumentala proiektatuko ditu. Eta hau da, nik uste, nobedade printzipala. Gero ere printzipal antzokira bueltan gaude, amaierako galarekin. Talerroburekin bukatzeko kiroletan, Bou Bizkaiak 7 segundo pasako aldea atera die Hondarribia eta Donostiarrari, eta atorren igandeko orezko txandako ur mugituetan erabaki beharko dute estropadan Getariarekin batera. Emakumeetan Arraun Lagunak Orioren gandik 2 segundura geratu da, eta 3. Hondarribia izan da. Urdaibai eta Orio ez dira Alperrik Eusko Label Ligako liderra eta Euskotren Ligako irabazlea urren ez urren. Biek ala biek pronostikoak bete dituzte Kontxako banderari dagokion aurreneko igandean eta bada, hilaren 11ko estropadari begira, Urdaibairen kasuan batez ere Hondarribia eta Donostiarrarekiko 7 segundo eta erditik gorako aldea ireki baitu Bermeoko taldeak, emakumeen artean berriz 2 segundo pasatxoko abantaila atera duten Mirotzek Arraun Lagunak taldearekiko, alabaina ezin da inolare erabakitzat jo, ez gizonen 27. bandera, ez da emakumeen 15. ere emakumeen kasuan San Nikolas eta Lugainenen arteko aldea oso txikia delako, 11 batekoa baino gutxiago, eta gizonen estropadari begira aldea nabarmenagoa izanagatik, itsaso mugitua espero da datorren igandean eta hori beteko balitz, 2 ontzi eta erdiko abantaila hori ez litzatekelako gainditu ezina izango.
Lerroburuak horrela heldu diezte eguneko argazkiari txiletarrek atzera bota dute konstituzio berria plebizituan. Parte hartze historikoa izan da eta 10tik 6 bozkatu du Biltzar konstituziogilaren proposamenaren kontra. 2020ko plebizituaren emaitzaren balioa azpimarratu dute konstituzio berri baten aldekoek orain adostasun gehiago lortuko duen beste prozesu konstituzio bat adosteko eta azkartzeko lanean hasiko dela iragarri du Boric presidenteak. Llamo de corazón a toda la ciudadanía, independiente de la opción que cada uno haya tomado en el plebiscito de hoy, a abordar juntos y unidos la construcción del futuro. Gai salatuta berriz energiaren bueltan iragan, astean Errusiak Alemaniari gas horniura moztu zion, gas hodian egin beharreko mantentzelanak zirela eta 3 egunen ostean berriro ere martxan jartzekoa zen. Moskuk baina gas mozketarekin jarraitzen du, Europako batzordeak ezarritako zigorrei erantzunez. Gazprom gas konpainia errusiarrak irailaren 3 arte eten behar zuen Nord Stream gasbideak Alemaniari ematen dion gas hornidura. Dirudienez erabaki hori ponpak eta ekipo mantentzelanak egiteko beharraren ondorio zen, eta ondoren berriroren martxan behar zuen. Moskuk baina ostiralean iragarri zuen erabat etengo zuela Alemania bitarteko Europarako gas jarioa. G7koen taldeak petrolio errusiarrari gehienezko prezio bat ezartzea adostu ostean. Errusiak argudiatu du martxan zegoen gas geltoki bakarreko turbina batean zegoen olio isuria zela eta moztu dutela gasa. Europak baina aitzakia faltsuak erabilizana leporatu dio Errusiari. Lehendik ere gas emaria oso murriztuta zetorren Europara, ohiko hornikuntzaren 20% soilik betetzen ari zelako Gazprom, mendebaldearen zigorrek eragindako arazoak argudiatuta. Egoeraren aurrean argi eta garbi ikusi daiteke Europak Errusiako gasarekiko duen menpekotasuna. Orain Errusia gasa moztuta horretarako prestaturik gaude. Bada testuinguru honetan krisiari aurre egiteko xedearekin zenbait diru laguntza abian dira. Ipar Euskal Herrian urriaren 31 arte gasolendegietan handiagoa izango da erregai litroaren deskontua. 2 hilabetez 30 zentimokoa izango da laguntza. Hego Euskal Herrian berriz gasaren beza 21%tik 105%ra jaitsiko da urritik aurrera. Ildo horretan Yolanda Díaz Espainiako gobernuko presidente ordeak oinarrizko elikagaien gainean prezio muga ezartzeare proposatu du. Ogia, esnea, arrautzak eta fruta bezalako produktuetan aplikatuko litzateke besteak beste. Banatzaileekin eta kontsumitzaileekin akordioa lortzeko lanean ari dira Díazen esanetan. Oinarrizko produktuen saski bat zehaztu nahi da prezioak mugatuz. Hau Espainian soilik ez Hego Euskal Herrian ere aplikatuko litzateke. Bien bitartean Arantxa Tapia EAEko ingurumen sailburuak energia itunba lortzaren alde egin du energiaren sektora nola eraldatu aztertzeko eta energia berriztagarriak ekoitzi eta ezartzeko. Ekonomiaren beste ertz batzuei helduta aipatu du Lerroburuetan ere protestaldiari ekin diote pentsionek oporretatik bueltan. Aiara Deurreta lankidea izan da Bilboko elkarretaratzean, beraz konta iguzu Aiara nola igaro den lehen protesta egun hau. Ez dakit entzun diazun Aiara, kaixo? Tira, aurrera jarraituko dugu, izan ere badaukagu bideo txiki bat pentsiodunen une honetako aldarriekin jasota, beraz ikus dezagun jarraian. Pentsiodunen borrokak ez duetenik Euskal Herriko pentsiodunek astelehenero egiten dituzten protestei ekin diete. Udako atsedenaren ostean, udan hala ere ez dira geldirik egon eta tartean Bilboko aste nagusian manifestazio egin zuten.
Horrez gain, milaka sinadura bildu dituzte pentsio publiko eta duinak bermatuko duen sistema eskatzeko. Sinadura horiek dagoeneko kongresuan aurkeztu dituzte parlamentario guztiek beren erantzukizunak bere gain har ditzaten eta euren eskaerak babestu eta bermatuko dituzten beharrezko neurriak, legeak edo legezko mekanismoak bideratzea eskatzeko. Egun hortan, aurkeztuko ditugu, jaso ditugun estatu mailan eta batez ere Euskal Herrian sinadurak. Non aipatzen dira aldarri horiek, gehi esanez pentsio pribatuen kontra gaudela. Ikusiko dugu ea laster aiarekin konexioa egin dezakegu, artean aurrera jarrituko dugu, izan ere Euskal Y-koaren eta abiadura handiko trenaren Nafarroako korridorearen arteko lotunea, Ezkio edo Gasteiz izango den argitzeke dagoen honetan, eztabaida horretan hirugarren aukera bat sartzea defendatu du abiadura handiko trena geldituk ez egitea. Euskal Y-koaren eta Nafarroako abiadura handiko trenaren arteko lotuneari buruzko eztabaidak proiektua berresteko asmoa duela uste du plataformak Udane Arbeok azalduko digu. Oraindik zehazteke dago Nafarroako abiadura handiko trena eta Euskalia non lotuko dituzten. Bi aukera dituzten mahai gainean, Ezkioko lotura edota Gasteizkoa. Agintariak ados jarri bitartean AHT gelditu Nafarroak Euskaliaren eta Iruñaren arteko loturari buruz ireki den eztabaidari erantzun dio. Ohartaraziz AHT Euskal Herriaren historiako obrari suntsitzaile, xahutzaile, antisozial eta alferrikakoena dela, Ezkiotik zein Gasteizik konektatuz gero. Bada airean hirugarren aukera bat ere, EH Bilduk eta ekologistek partekatzen dutena. Egungo trazadura egokitzea eta abiadura handiko trenik ez egitea. Ministerioak eta Europak berak ere eutsi diote aukera horri noizbait. Merkeena da eta ingurumenaren gaineko eragina minimizatu egingo litzateke. AHT gelditu Nafarroa taldea ildo horretan mintzatu da. Sasi eztabaida honek AHTaren aldeko lerroak istea beste helbururik ez duela adierazi du. Hori ez egitaren alternatiba burutik pasatuko ez belditzaile bezala. AHTren kontrako plataformak uste du bi aukerei buruzko eztabaida sustatu dutenen asmo bakarra proiektuak aurrera egitea da. Laster elkartuko dira Hego Euskal Herriko eta Espainiako ordezkariak azken erabakia hartzera. Aipatzekoa dena, azken urteetan etengabe atzeratu dutela AHTren Nafarroko zatia Euskaliarekin lotuko dituen puntua zein izango den aukeratzeko erabakia, arrazoi ekonomikoengatik naiz politikoengatik. 2012an Iñaki Arriola garraio sailburuak ziur adierazi zuen Ezkion egingo zutela lotunea. Aukera honek bere gain dakar askoz laburragoa dela, baina bi aukeren artean garestiena da. Aurrekontua 2000 milioi eurokoa litzateke. Gainera abiadura handiko trenak Aralarko mendigunari aurre egin beharko lioke. Plana 21 kilometroko tunelekin zulatzea da, gutxi gora bera Lakuntzatik Ezkio itsasoko geltokiarekin lotu arte. Gasteizko aukera berriz merkeagoa litzateke. Badirudi Espainiako gobernuak haren alde egingo duela. Eusko Jaurlaritza eta Nafarroako gobernu ordea Ezkion egitaren alde agertu dira. Gizartarlora salto Euskal Herriko jaiak ez dira guztuarekin amaitu irailean oraindik ere herri eta auzo asko murgilduko dira jaietan eta hauen artean da Lekeitio eta bere antzargun famatua badago mazku antzarekin bakarrik ospatuko duten lehenengo antzaraguna dute gaurkoa. Joan den abuztuaren 12an Lekeitioko udalak aho batez adostutakoari jarraituta urte honetatik aurrera gomazko antzarak baino ez dira izango irailaren 5eko ospakizun tradizionalean 300 urte baino gehiago daramatzate Lekeition antzar eguna ospatzen herriko gazteek itsasoaren gainean zintzilikatuta dagoen antzararen lepoari eusten diote txandaka. Antzara soka bati lotuta dago eta hori tenkatzean gazteek gora eta bera egiten dute uretara erori arte. Plastikozko antzarak 2014an erabili zituzten lehen aldiz eta urtez urte horien kopuru handituz joan da. Izan ere 2018an antzar egunean parte hartu zutenen 172 gomazko antzara aukeratu zuten eta 2019an COVID pandemiaren ondorioz antzaren festa ospatu zen azken egunean kopura 175era igo zen.
Ordea ehunka lagun bildu dira larunbat honetan Altsasun ospa egunan parte hartzeko. Poliziarik ez, langilon aurkako errepresioa gelditu izan da urtengo leloa. Hala polizia normalizatzeko kanpaina bat abian dela uste dute antolatzaileek eta horren erantzule alderdi politikoak direla salatu zuten. Poliziak paratutako isunak, etxegabetzeak eta jazarpena ere salatu zituzten. Ospa egunaren antolatzaileek haien aurkako jazarpena ere salatu zuten aipatu bezala. Izan ere, Espainiako alderdi eskuindarrak polemika pizten saiatu dira azken egunotan. Ekitaldia debekatzeko eskatu zuten PPk eta Voxek eta Herenegun Ciudadanoseko 30 bat lagunek elkarretaratzea egin zuten Altsasuko kuartelaren atarian, eskerrik asko mezua zuen pankarta eskutan. Nafarroan UPNek gogor kritikatu zuen ospa eguna eta hura debekatzeko legea aldatzeko eskatu zuen, horrelakoak gorroto eta irain ekitaldiak direlakoan. Igandean aldiz, Gipuzkoako artzain eguna ospatu zen Legazpinoi bezala egitarau zabala antolatu zuten ospakizunerako gazta lehiaketa, omenaldiak eta artzain txakur lehiaketa besteak beste ikusi. Nago begira goiko kamino berrira, noiz etorriko ete da neure maitia herrira. Nere maitia herrira, nere maitia herrira. Begira nago begira goiko kamino berrira. Merito guztien dan eraitana, zati berak zaintzen ditu. Nik egite ditu gaztaiak, nik ez ditut ardik eta biona, baina gero gaztaiak gorde, zaindu, mimatu, prestatu, berak egite ditu. Momentu zail bat bizitzen nahi hartzantzan, ez da garai erraixa izaten ari, eta oso zaila jartzen ari da azkenen aurrea teatzea, ni bezala persona bat bakarrik hauen eramatea oso zaila gertatzen ari zait. Eta orduan baina, nire aitak ilusioa zeuken, beak prestatu zon, beak egin dut dana, azkenen meritoa berea. Ordea datorren ostegunean ospatuko da Hondarribiako alardea. Hain zuzen ere iraiaren 8 atarian Jaizkibel konpainiak Hondarribia berdintasunaren hiria saria banatu du. Gizon eta emakumeen parekidetasunaren alde lanean diharduten pertsona eta erakunde lana goraipatzeko 25 urte daramatza konpainiak alarde parekide bat eskatzen, horren aldeko borrokan traba handiak gainditu behar izan ditu bidean, baina Hondarribia autoparekideen kontra plastiko beltzak erakusten dituen hiria ez ezik berdintasunaren aldeko motor ere badela erakutsi nahi izaten dute sariarekin. Iraiaren 2an eman zuten aurtengoa Irantzu Barelari. Eta arratsalde honetan emango dio hasiera Gasteizek Telebista Festivalaren 14. edizioari 2 urteren ondoren estreinaldiak printzipal antzokira bueltatuko dira. Jardunaldi profesionalak berriz Europar Biltzar Jauregian izango dira. David Alvarez Gaialdiko antolatzailearekin izan da Hamaika Telebistako Gasteizko lantaldea. Telebistako festivala urte luzez antolatu izan da Arabako hiriburuan. Hainbat telesaileko protagonista hurbildu dira Gasteizko printzipal antzokira euren zail berriak aurkeztera. Hala ere, 2 urte gogorrak bizi izan ditugu eta pandemiak izugarrizko eragina izan du kultura ekitaldietan. Festivaleko aurreko 2 edizioak bitziak izan dira, lekuz aldatu ziren segurtasun neurriak bermatzeko, jardunaldiak murriztu behar izan zituzten eta hainbat protagonistek telematikoki parte hartu zuten festivalean. Bai, hori da, azken 2 urteak nahiko gogorrak izan dira pandemiaregatik. Izan ere, edukiera aldetik edo logistika aldetik izan dira, arazo gogorrenak. Eta horretarako, proiektu gehienak Europa Biltzar Jauregian egin genuen. Izan ere, iaz, iradirarenan egin genuen, amaierako gala, eta horrela, segurtasun distantzia mantendu genuen eta jende asko ezartu genuen. Egitarau zabala dute aurtengo ediziorako printzipal antzokira bueltatuko dira estrenaldi guztiak baita amaierako gala ere.
Europar Biltzar jauregian berriz profestbal jardunaldiak antolatuko dira eta aurten lehenengo aldiz Dendaraba ere izango da festivalaren beste eszenatoki bat. Vital Fundazioaren kulturunean astean zehar hainbat film proiektatuko dira. Fundazio Vital kulturunean proiekzioak egingo ditugu, AMC, 4 dokumentala proiektatuko ditu. Gero ere principal antzokira bueltan gaude, amaierako galarekin. Aurten profesional jardunaldiak ere izango ditugu. Hainbat mahai inguruak izango ditugu eta nik uste oso leku aproposa da harremanak eta networking sortzeko eta sinergiak sortzeko profesional lentzat. Larun batean, Iraia Kamara Mailerako gala ospatuko da eta bertan hainbat sari entregatuko dira, Konstantino Romero saria, Joan Mainat saria eta beste batzuk. Gainera, ekitaldira hurbilduko dira telebistako pertsona ospetsuak. Principal antzokian egongo gara, Diego Losada da aurkezlea, Ilaski Serranorekin, eta momentuz esan dezakegu Sandra Golpe eta Xavier Sarda Mainat saria jasoko dutela. Eta, sorpresa gehiago daukagu, baina pixkanaka izango ditugu. Erabaki gogorrak atzean utzita iraiaren 16-tik 24 bitartean egingo da aurten 70 urte beteko dituen Donostiako zinemaldia. Pasaden ostiralean eman zuten jakitera Donostiako Tabakaleran Jose Luis Rebordinoz zinemaldiko zuzendariak eta Ruth Pérez de Anuncita komunikazioak dudadunak Glenn Close aktorea izango dela sail ofizialeko epaimahai taldeko presidentea. Horrez gain bada urte urrena borobila dela aprobetxatuz egin nahi izan den aldaketa esanguratsu bat. Proiektzio bakoitzaren aurretik entzuten den sintonia berritu da. Por fin estamos muy contentos, después de 2 años, de volver a estar aquí, de poder anunciaros una edición normal, entre comillas, eso de normal. Uste dugu, zinema eskaintza polita dugula, ikuslentzako, kasetarientzako eta zinema industriak irentzako zinema betekada bat. Sarrerak, bai online, bai lehiatietan erosiko ahalko dira. Berriz ere, sarrerak zenbakidunak izango dira. Bada astereneko kontuak horrela iritsi da albistegiaren bukaera gaurkoan, maizen inor begira izan da ere abestearekin agurtuko zaituztegu. Hala gustatuko zaizuelakoan besterik ez aldetik hauek izan dira eguerdiak guran gaur zituenak. Guztiak eta gehiago nahi duzuen aldiro 11.eus atarian ondo izan eta bihar arte. Inor begi da ere berdin egin nahi nuke. Inor begira izan da ere